11:48 minutu, momentu honetan Basaurira begira jarrita gaude, loteriaren bigarren sariak 215 milioi utzi dituelako Basaurin, osorik saldu da bigarren sari hori Basaurin. Hitz egin dugu Karmele Uribe Salgo lankidearekin, hantxe dago, kale nagusiko administrazioaren atari horretan, eta jendearen pozaren berri eman digu. Entzun dugu jendea oiuka, entzun dugu jendea txaloka, entzun dugu, edo ikusi dugu jendea korrika, etxera bidean, ea bere dezimoa tokatu den horietako haute den ikustera ala ez joateko asmoz, eta pozaren berri eman dugu. Dena den, Aitor Aritz eta egunon. Kaixo, egunon. Dena den, poza ez ezik, Gabonak bestelako sentimenduak ere eragiten dizkio jende askori, ezta? Gabonak bizitzeko modu asko daude, eta Gabonak jende bakoitzari modu ezberdinan eragiten dio, ezta? Gabonek eragiten diot. Bai, denok gara, ez? Izaten ditugun eta ditugun esperientzia seme-alabak, eta horren arabera bizitzen ditugu Gabonak ere. Basaurin sarituak izan diren horiek seguruenik. Datorrena Gabonak eta horrengoak izango dituzte horlako oroitzapen ederrak eta sartuko dira 3 talde horietako batean, ez? Arrazoi desberdinengatik eguberriak ospakizunarekin, ilusioarekin, berriz elkartzarekin lortzen diren pertsonak, baino karo, badaude beste talde batzuk, eguberriak antxitate edo bakardade edo sufrimendu garai betezela ikusten dutenak, eta baita ere, noski, gehiagerekin, edo hipokrisiarekin, edo kontraesan garaitzak, ez? Bezala ikusten duten pertsonak. Bai. Psikologiak zer dio Gabonei buruz? Psikologiak... Badio zerbait, Gabonei buruz, edo badago ikerketarik Gabonen ingurukorik, edo Gabonek eragiten dizkiguten sentimenduen ingurukorik, ala... Psikologia sozialean eta ikuspegi antropologiko batetik ikerketa asko egin dira, baina Gabonak badira erritualen bertan, sartzen diren ospakizun kolektiboien ikerketa lerroetan, ez? Gabonak bezala psikologia ikerketa ardatzik ez dauke, baina bai noski, ez? Talde mailan egiten diren edo bizitzen diren emozioak eta partekatze prozesuak eta barrekoak ikertu egin da eta emaitza oso interesgarriak atera dira. Aipatu duzu 3 talde handi daudela, ezta? Gabonen inguruan Gabonak nola bizi dituzten kontuan izan da, pertsonak 3 taldetan sailkatu daitezkeela. Bai, hori da, ez? Aipatzen genuna, ez? Pozarekin bizitzen dutenak, ilusioarekin, ospakizunarekin, baita ere, antsietate, bakardade eta sufrimenduarekin bizitzen dituen pertsonak egoten direlako, iraganean izandako esperientzengatik eta bar, edo norbait galdu dutelako, eta bereziki orain izan dutelako berarekin egon, eta bar, eta gero, ere taldeak gehiagikierekin, edo hipokresiarekin, edo egun, ez, momentu batean bizipen edo jokabide konkretu batzuk gero urtean zehar desagertzen diren jokabideekin lotzen duten pertsonak ere, bai. Gero Gabonak beti lotzen dira familiarekin, ezta? Familian bizitzeko jaiak dira, baina agian norbaitek ez du familiarekin bizi nahi, edo agian beste batzuek, ez dakit, familiak ideak urrun dituzte, edo ez, horra askotan horrek ere agian min eman diezaguke, ez da? Bai, herrietan, ez dakit, pertsona bakoitza erreitate desberdin bat bizitzen du, ez da? Eta pentsa dezagun adibidez, menpekotasuna duten adinikoen egoitzetan bizi diren pertsonek, ez? Askorentzak herriak izaten dira fisikoki eta emozionalki, euren familiekin hurbil egoteko. Eta, baina, bueno, pentsa zazu, igual, ez? Pobrezia aztertzen danean askotan agertzen zaigu aurpegi bat, ez? Seme-alabak dituzten emakume bakarrei eta langabezian dauden pertsonak, edo baita ere, ez? Menpekotasuna edo gaixotasuna dituzten pertsonak, edo pobreziak ezagutzen dutenak, eta pobreziarekin bizitzen direnek, eta lanik eta diru sarrerik gabeko pertsonak, ez? Eta, bueno, pandemia honek bereziki dakartzan zailtasunak isilean eta bakarrik paratzen ari diren guztiak ere. Nik uste bereziki gaur, ez? Ilusioaren egun honetan, ez? Loteriaren egun honetan, beraientzat gogatu behar garela, eta hemendigan besarkada zintzo eta beroena beraientzat, noski. Eta gero badira Gabonak bakarrik pasatzen dituztenak ere, Bai, asko dira. Eustataren arabera, Euskal Erkidego Autonomean 275.000 pertsona, bizitzen dira bakarrik. Eta hoien erdia ia 65 urte baino gehiago dute. Bakardade sentimendu hori areagotu egiten da adinarekin, harreman sozialak gutxitzen diren heinean, bereziki jubilazio ostean, edo alargun geratu ostean, edo gaixotasunak hartzen direnean ere bai, ez? Hala ere, aipatu beharra dago, ikerketa desberdinak aditzera mandutela bakardade sentimendua pandemia garaian asko eta asko igo dela, bereziki aipatzen duan bezala 65 urtetik gorako pertsonengan, eta baita ere nerabe eta gazteengan. Importantea da, bakardadea desberdintzea dago, bakardade
bakardade emozionala, osea, zure bizipen intimoak ez dauzkazulako gertatzen den hori, eta baita ere, bizitzan zehar, esperientzia pila bat dituzu, baina denak azalekoak baldin badira, bizarren esnai sakonik gabeko bakardadea agertzen dena, eta gero dago bakardade soziala. Esan dut, zure sozialak eta lagunek nagorik ez eukitzea. Esatetan bi urtetan bakarrik sentimendu horrekin baldin baduzu, bakardade emozional hori bi urtetan mantentzen baldin baduzu, bakardade kronikoa dela, eta horrek ekarri ditzakela ondorio psikologiko larriagoak. Bai. Esaten da, 21. mendeko pandemia, koronavirusaren aurretik esaten zen hori, ez? 21. mendeko pandemia bakardadea da, esaten zen. Inoiz baino konektatuago gaude, inoiz baino komunikabide gehiago ditugu elkarren artean hitz egiteko sikiera, edo txateatzeko, bada ere, baina inoiz baino bakardade handiagoa dagoela dirudi behintzat. Bai, edo sentimendua, ez da bakardade sentimendu hori, ez da bakardade sentsazio hori, ez da? Hori horrela da? Bai, alde batetik bai, egin diren ikerketa ezberdinak adierazten dute gazteekin ikertzen duzunean eta bereekin hitz egiten duzunean oso ohituta daudela bizitza esperientzia pila bat eukitzen, plazerra ematen dietena, pixkat hedonismoaren filosofian bizitzen direna, eta denboran zehar dena bihurtzen da pixkat likidoa, ez? Esne, dena azkar dijoa, oso atsegina da, oso polita da, baina lagunak azkar desagertzen dira, bikoteak ere bai, adiskideak joaten dira, eta azkenean horrek egiten duna da, horrelako emozio bat sentitu, bizitzari zarela bizitzen oso azaletik, eta denbora horre dijoan enean, sakontasunik gabeko bizitza esperientziarek ez bali maukazu, azkenean bakarde sentimendua areagotu egiten zaizu, ez? Badago, hedonismoan edo plazerrean bizitzen balimazea soilik azkenean horrek tristura dakar, bai, hala da. Ze ondorio psikologiko izan ditzake horrek? Begira, ikerketa desberdinak egin dira bereziki helduekin, eta 2021. Urtean, justa urtean atera da ikerketa revisio bat oso interesgarria, eta bakardaderen sentimendu kronikoa duten pertsonek aldi berean izaten dituzte ere depresio gehiago, ansietate gehiago, eta baita ere narriadura kognitiboak eta Alzheimerrearekin lotu izan da gehiago, ez? Ikerketa oso garden adierazten du, bakardade sentimendua sentitzen duen pertsona bakarrik baldin badago ere fisikoki, horrek arrisku gehiago ekartzen diola bere osasun eta bere buru osasunean eta bere osasun fisikoan, ez? Bakardade emozioa ondorio gogorrak izan ditzake noski pertsonaren ongizaterako eta bere osasun fisikorako ere bai. Eta badago prebenitzea, hori nolabait edo tratatzea, ez dakit, edo aholku batzuk jaso ditzakegu hori nolabait konpontzeko edo ez gertatzeko? Bueno, Eguberritan nik aholkua eman daitekena da modu etiko batean eta empatiko batean bizi dezagun, ez? Eta garrantzia eman diezaiegun pertsonaren behar emozionalari eta maite ditugun pertsonak hurbil izateari eta beraiekin egoteari. Igual, momentu batzuetan ezin izango dugu, ez? Aholkuak eta ematen dizkigutelako. Nik uste dut hasi behar garela ere, eta nik uste azkeneko urteetan geroz eta gehiago ematen zaiola garrantzia buru osasunari, eta akonpainamendu afektiboa, maitasuna, hurbil izatea, maite ditugun pertsonak zaintzea iruditzen zait ezinbestekoa. Baina ez bakarrik, ez dakit ez, Eguberritan egiten ditugun opariak eta barrez nik uste badala ere momentu politia osnartzeko, eta gauza berriak egiteko ere bai, ez, esan nahiak sortzeko, ez, adibidez, beti astero, ez, entzulei aholkatzen diet zerbait egiteko, ez, eta nik aste honetan aholkatuko nizueke egitea gauza bat oso simplea dana, baina oso garrantzitsua. Ez dakit entzulen artean zenbat jaso izan duten beraien seme alabengandik maitasun gutun bat, edo idatzi omen diote beraien seme alabei, edo aitei, amonei gutun bat, ez? Nik adibidez, eta tendintaz etzen got oso laburre, nire urte betetze izan zen dela aste batzuk, eta nire seme 13 urte ditu. Eta beti egoten da zen ez, eta ze oparituko ditu, arduratuta, ez da? Eta zen, gutun bat idatzi nazazu. Eta behiratu ziten horrela esan ez da, zesatezu gutun bat. Hori opari alda. Hori opari alda, eta etzekin oso ondo zeidatzi, eta esan nion, bira, ez dakizu zeidatzi, nik galdera batzuk engizkizut. Eta galdetzen nion, zu nolako pertsona zea, ze gauza ona dituzun, ze gauzako betu, ze nolako ametsa dituzun, eta nitaz ere galdetzen nion, ni eta bezala ze gauza ona ditudan, ze hobetu behar duan, eta bar, eta benetan jaso izan dudan, opari ederrena izan da. Bai, zer idatzi dizu? Asko galdetzea ez bada, atrebentzia handia ez bada. Ez, begira, asko unkitu ziten esaldi bat esan ziten, eta ez nuen espero.
beste gauzan artean oso intimoa diren gauzak ez ditut esango, baina importantea iruditzen zaiten. Eta esan ziten, bueno, oso aita honazea ez dakize, baina eta esan ziten, zurekin arrazoitzea erresa da eta. Oi, eta gehatu nintzen, eta horrek eman ziten aria berarekin hitz egiteko, eta ze esan nahi zuen horrekin, ez? Eta benetan, anegarra izan baitu nun, pozez. Ez da gauza politak. Tira, orduan, etxerako lan hori bera jarriko diegu entzulei? Jo, nire utzi zait oso ekintza polita dela. Benetan idaztea. Ze galtzen nahi gehaitura hori, ez? Idaztea. Eskuz idaztea, besteari idaztea. Gutun astea maite zaitut honengatik eta gauza honako dira eta hauek hobetuko nituzke eta ausarta izan ere, zu aita dama balimazea ere eskatu, semalabari zuri idaztea. Ze gauza hona dituen, ze gauzak eskartzeko, eta bueno, igual baditu ere aholku interesgarri batzuk hobetzeko, zuretzat. Esan dugu orain guraso eta seme alaben artean, baina idatz dieza jokegu berdin, aitonari, amonari, gure bikotekideari, ez da gure lagunei ere, edo lankideei agian, ez da egin daiteke hori ariketa modura egin daiteke behar bada lantalderen batean, edo? Ez da, egiten da, eta bai oso aholkugarria ohituta gaude WhatsApparekin, eta idatzi mezu azkarrak eta bar, eta askotan esan nahia galtzen da, hartu denbora, daukagun urrezko, benetan daukagun gauza bakarra, eta idatzi, maitasunen oinarrituta eta transmititu, horrekin ari gara ere laguntzen bakarra da emozionala, gutxitu da den. Aitor Aritzeta, eskerrik asko, egingo dugu, hartuko dugu denbora gure ingurukoei hori idazteko. Plazerra, Gorka.